Bueno, orain arte egin dira beste hiru baso, lehenengoa izan zen Atlantiarra, beste bat Mediterraneoa eta beste bat Erriberako zera basua. Hemen asmo desberdina dira eta desberdintzeko ere egin duguna izan da hori zabortegia berreskuratu, baita ere nola sangotzan baratzak famatuak diren eta bueno, hemengo jendea lantzen ditu baratzak, ba egin baso jangarri bat. Orduan egongo da beste egune bat, hemendik hurbil baino ez hemen bertan, non baso jangarri bat jarriko den, 1500 metro karratukoa. Eta beste hirugarren atal bat egongo da. Hemengo zera herri guztiak batzen dituna ibaiak dira. Hemengo zonaldean bi ibaia hundi daude, bat Irati eta bestea Aragoi ibaiak, sangotzen elkartzen dira, eta bueno, ba, Esa eta Irunberritik Galipentzuraino doaz, eta hoien ondoan jarriko ditugu Txoriendako etxolatxoak, ez? Ba, non, bueno, txori txikiak eta handiak ere bai, laguntzerik, bueno, laguntza emateko edo, ba, bueno, jarriko ditugu etxolatxo horiek.